Orri zuri bat izan daiteke edozein historiaren hasiera bat. Bakoitzaren begirada luma bilakatuta, Aiaraldea ekintzen faktorian 2030 urtera bidaiatzera goaz. Gogo eta estrategikoa egin eta bide horri berria elkarrekin marrazteko. Nola egingo dugun? Urriaren 30tik azaroaren 4 herri-herrikako aurkezpen irekiak egingo ditugu bazkideekin. Mokadu artean, entzuketa saioak gauzatu eta zuen iritzi eta sentsazioak biltzeko asmoz. Analisi fasean, barne eta kanpo azterketetan murgilduko gara. Misioa, bizioa, balioak, eragin eremuak. Horretarako, bazkidez gain, norbanako eta eragile estrategiko ezberdinen parte hartzea ere bilatuko dugu. Laborategi fasean aldiz, analisi fasean ateratako ondorioetatik helburu edo lerro estrategikoak definituko ditugu. Ideien laborategia martxan jarriko dugu. Erredakzio fasean, ideiak lurreratuko ditugu, gauzapen eta ebaluazio fasean segida emateko. Guzti hori, aurtengo irailetik ekainera bitarte garatuko dugu. Olagarroa bailitzan, aurten, buruan zentratuko garelarik eta 2024-25 ikasturtean, erabakitzen ditugun arloek euren gogo eta estrategiko propioa egingo dute. Beraz, 2 etapetan egingo dugu hamarkada honetako bidea. Gero argituz, bagoaz. Bazatoz?